Haurrek galdera mordoa izan nahi dute aluari buruz, zakilari buruz, eta baita gaztetxoek hilekoari buruz eta semenari buruz ere. Zer den alua, zer zakila, zertarako balio duen, nola funtzionatzen ote duen, minik ematen ote duen, lehenengo aldia bapatean etortzen ote den. Liburu hauek guztiek sexu heziketa bilduma berriak galdera horien erantzunak jasoko ditu. Alua du izena eta zakila du izena liburuak 4 urtetik gorako haurrentzako sortuak dira. Album itxura dute, handiak dira, ilustrazio erakargarri eta ikusgarria dituzte, eta amaieran familia eta hezitzaileentzako gida bat dakar. Izan ere, gaiari buruz, galdera simple bezain handiak egin dituzte gure gaztetxoenek, eta sarri ez da erraza izaten galdera hori erantzutea. Bertan, beren organoak ezagutuko dituzte, zertarako balio duten ere azalduko die liburuak, eta nola zaintzen ote diren ere, zehaztuko die. Guztia, aipatu bezala, ilustrazio ederrez ornitua. Bi album hauek, autoezagutza eta autobeaketara gonbidatuko ditu haur txikienak, txiki-txikitatik, sexu heziketaren gaiak taburi gabe jasotzeko bidelagun bilakatuz, bai haurtxoentzat, baina baita guraso eta hezitzaileentzat ere, eta horretara dator liburu amaierako gida. Gida honetan, Ana Salvia eta Kristina Torron egileek beren saio eta ikastaroetan gehien entzun dituzten zalantzak eta galderak bildu dituzte haien erantzunekin. Adibidez, noiz hasten da sexualitatea? Noiz hasten da sexu heziketa? Min eman diezaieket gai hauei buruz hitz egin da? Zein da sexu heziketa egiteko unerik aproposena? Plazeraz hitz egin behar alda aurrekin? Zertaz hitz egin behar da adin honetan? Zer egin behar dut genitalak ukitzen baditu? Eta genitalak jende aurrean ukitzen baditu? Nola saiestu sexu abusuak? Informazio ezin interesgarriagoa, bai gidakoa eta baita aurreko albumekoa ere. Milaka galderari erantzuna eta hainbat egoerari giltza eta ongizatea eskaintzeko liburuak. Eta sexu heziketa taburik gabe lantzen hasita, bi album horiei jarraipen paregabea emango diete, semena mundiala da eta hilekoa mundiala da liburuek. Hilekoa mundiala da, gida bat izango da, bertara jotzen duten gaztetxoentzat. Liburuak hainbat galdera erantzungo ditu gorputza ezagutzeko, eta alderdi fisiologiko edo fisiko horrez gain, gorputzaren onarpena, hilekoak eta zikliko izateak dakartzan aldaketak, eta beste hainbat galderaren erantzunak ekarriko dizkie gaztetxoei, baita nerabezaroaren aldaketa emozionalen azalpena ere. Beren gorputza eta momentuan gertatzen ari zaien hori, hobeto uler dezaten. Ugalketari ere, tarta eskainiko diote bi liburu hauek, eta baita ugalketak dakartzan ondorio edo ardurei buruzko azalpen eta tarteak ere, sexu heziketa arduraz, naturaltasunez eta taburi gabe bizi dezaten. Hilekoa mundiala da liburuaren kasuan bezalaxe, semena mundiala da gidak, gorputza eta haren funtzioak eta ahalmenak zein diren argituko dizkie gaztetxoei. Zergatik da garrantzitsua lehenengo eiakulazioa? Zure sexu organoak zein ote dira? Zer da semena? Zer da likido groseminala? Sexu desira, ugalkortasuna kudeatzea, horrek dakartzan ardurak eta beste hainbat kontu aurkituko dituzte semena mundiala da liburuan, haren bila joaten direnek. Gurasoi egin nahi, baina egitera ausartzen ez garen galderak. Haurtzaroko jakin mina. Taburik gabeko sexu heziketa.